Maigade hirugarren mailan espezializatzeko aukera izan dugu eta kasu honetan guk finantza arloa hartu dugu eta finantza arlo hau zatitzetan bi fasetan esango dugu. Lehenengo 3 asteak izan ditugu hemen, izan dugu aukera bai merkatu finantzarioa ikusteko eta baita enpresa handien kontabilitatean jarduteko. Eta taldeka lan egin dugu astero erronka desberdinak izanik, eta erronka horiek izan dira ikasle desberdinen arteko osaketa batekin, kampus desberdinetako jendeakin. Eta gero beste 4 aste izan ditugu atzerrian. Fintechen inguruko arloa lantzeko eta baita burtsan inguruko kontzeptu gehiago jakiteko. Gure esperientzia internazionalian eduki dugu New Yorkera juteko aukera, bertan klasiak eduki genitxun. Klase hauek munduko 5. banku importantenetako langile batek eman zizkigun, eta arlo akademikoaz gain gure bizitzan baliagarriak izango dian kontzeptua landu genitxun, milaka leku ezberdin bizitatu ditut eta azkenean kriston esperientzia izan da pixkat balio izan ez talako begirada zabaltzeko aurrera begira. New Yorkeko unibertsitatien finantzak eta teknologia uztartzen dauen mundua ezautu dugu, batez be. Eta horrez gain, kriptomonedak eta burtsaren beste bitxikeri eta kontzeptu batzuk be landu izan ditugu. Eta esparru akademikoaz gain, New Yorkek bai beste zenbait aukera munduzku, horrein artien New Yorkeko kultura, bertako pertsonak, bertako leku interesgarriak ezauketako aukera beheuki dugu, eta hori guretako eta gure garapen pertsonalerako be bai, onuragarria izango da. New Yorkeko esperientziatik gehien gustu jaten naizen da guk ikasleen artien sortutako harreman estua, eta bestalde batetik be bai izango neuke beste begirada bat daukagula orain munduarekiko. Arlo pertsonalean esango nuke ikaragarrizko bidaia izan dela gehien bat finantza mundua askoz sakonago ikusteko aukera izan detelako eta bai argi daukadala orain bide horretatik jarraitu nahi dudala.